Durangon urtero ospatzen zan, deitzen zana, la liberación de Durango, ahora pues, ah, bai, está. Bueno, hori, conta tu historia, hori, polita. La liberación de Durango, baina, ez genduen, hori zan, apilien hau eta sortxean. Baina apilien baten, etorten zan, Gabas, etorten zan gobernadore de Koaduliagaz, pasatzen zan Durango de kotxe ofizialakin, hori gana, andramari, eskurdi, andramari, hortik, eta joaten ziren afaltzen Aspera. Aspeko hartzai bat joaten zan Larranora, eta piztu zue, eta ez dakit Espainiako bandera egin zue. Baina, klar, hori gobernadore etorri behar zan nien, hori Durango, la ostra zan, etin behar gendon, bintzako gobernadore pasatzen zan kaleti, Espainia bandera balkoi guztietan. Guk zen egitea, tokabiako Espainiako bandera ipintzea balkoi. Ba, igual, tardau eskera apurtso bat hori organizatzen, bat orten zan, egoazilean jefe eta dendara. Vitorio, que no habéis puesto la bandera. Bai, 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 ya, aquí, ahora, enseguida, ya pondremos. María, esto es una opinión, digo, bandera. Bai, lasa, ez da enpresa horretarako, hori gabaz da. Hola izan, gure txiko. Eskurdin jartzen zen arko bat ere, bai. De, bai. Eta herri guztietan jartzen ziren arko bat, ez da? Nik uste dut egon horretan izaten zara. Segero, Durangoko liberazioa nuen, pues bueno, egoten zen musika, dendakitzita, nik ez dakit talerretara jende joango zen, hori ez dugu horretzen. Gu eskolan de jai egiten den dugu, baina, bueno, ospakizuna zan, hori, jai hori. Gure txetan ez atrospatzen bereziki libera zinu gara. Ja, baina, herri zen, era horretan nuen ospatzen zan, segon. Eta gero... Pero zu bizi zinen erritik apurtzu bat, apart. Baina herri barruen, claro. Gauza beste mutatzen ziren. Baina, bueno, nire zure etxean bezan ospatu. Zure etxean bezan ospatzen, baina eskolan ekiten gen duen jai, zure ekin gozan du, denda itxita egoten zan, eta, bau.